ondo esan beharko. Haze Espainia politia? Bai. Ulertu duzu? Baina? Non daude Espainia? Espainia? Europan? Ni sukaldaria naiz. Ni euskara ikasten ari naiz lan egiteko. Orain erosketak egingo ditugu. Azkena mesedez? Ni. Kaixo, zer nahi duzu? Epa, jarri bi oilasko bular eder eta 300 gramo karne txikitua mesedez. Oso ondo. Aixanti, zer egin zenuen joan den asteburuan? Nik zelaira joan nintzen emaztearekin. Mendira? Eta zer egin zenuten? Piknik bat egin genuen belarri gainean. Eta iluntzean guk hilar guztiak ikusi genuen zeruan. Sebastian Barbara zerua. Ni Santi naiz, eta euskara ikasten ari naiz. Orain denbora daukadarako. Orain, bingo ariketa egingo dugu, eta bakoitzak zenbaki bana esan, bale? Hogeita ama bat. Ama bat. Bederetzi. Beder etzi. Ni ari naiz. Eta naiz, kaixo. Gu Kastilla Leongoak gara. Eta euskaltegian gaude gure senarrak gipuzkoarrak direlako. Gure seme-alabek euskaraz hitz egiten dute etxean. Baina ez dugu ulertzen. Zer, oraindik. Oraingoz. Oraingoz. Ikasle maitasunak dena egin aldu. Guekin pozez, beti alai. Gu Euskal Herriko neska batekin maitemindu ginen eta... Neskaniekin, nirearekin eta zuzurearekin. Jakina! Eta uste dut jendearekin nahazteko edo lan egiteko euskara ikasi behar dudala. Ados, jendearekin nahazteko? Bueno, nire senargaiarekin. Bai, noski. Eta hemen lan egitea eta euskaraz hitz egitea oso importantea da. Lurrekiko errespetua izan nahi badut. Eta komunikatu nahi dut nire neskarekin eta bere inguruarekin. Eta nirearekin. Nor, zuk alenik. Bueno, nire senargaiarekin. Guk gure senarrekin. Jendearen ondoa ukitu nahi dudalako. Erdaraka da, baina, bere, dejemosla, que está enamorada. Baita zainak berreskuratzeko ere. Sustraiak. Bai, kultura oso importantea da niretzat. Batzuetan bakarrik sentitzen naiz Euskadiko folklore erdia. Ez que normala da. Bakoitzaren alderapean bere nortezuna dago.
Eta nire ustez, honena, horren gainetik egotea da. Nire barruan, bandera guztiak egoteko. Sé que tú no quieres que yo a ti te quiera, siempre tú me esquivas de alguna manera. Si te busco por aquí. Janeizi, eta zuk zer egin behar duzu aste santuan? Ni Venezuelara joango naiz, familia ikustera. Bai. Bai. Eta nola joango zara? Itxasontziz? Ez, itxasuntzi oso motela da. Oh. Marcos maitia, zer nahi duzu? Makarroiak tomatearekin oskailuan dauzkazu. Agur maitia, agur. Egunon. Egunon, nora zoaz? Kaixo. Zer moduz eskola? Ondo. Zer platen meriendatuko da? No, zila bokata bat. Guazen etxera. Jarri intzau poltsa bat, mesedez. Eta hiru pikula ere, bai? Barkatu non dago Superamara? Begira, jarraitzen duzu hemendik zuzen, Elizara iritsi arte eta gero Eskubitara eta segituan. Vale. Eskerrik asko. Zergatik. Bueno, Toni, zen maila duzu hizkuntza hauetan? Bueno, aparte del castellano, el català es la meva llengua materna, speak English fluently, eta euskaldun berria naiz. Bai, eta noiz hasi zinen euskara ikasten? Bai, orain dela 9 hilabete. Mira, ederki. Bueno, ondo da, lanean besteko moduan zaude. Mila, esker. Ez horregatik. Mundu bat.